Selektibitateko ariketa hau 2013ko ekainekoa da. Normalean, bigarren zatia beti berdina izaten da, oso antxerakoa. Puntu bat, lerro bat, plano bat. Kasu honetan bi atal dauzkou, eta lehena distantziarik txikiena puntu honetatik plano honetara kalkulatzea da, eta bigarrena zuzen hau kalkulatzea B puntutik pasatzen dena bai. Eta A eta B puntua planora paraleloak direla, barkatu. Gu bakarrik A atala egingo dugu, ze B atala ariketa berdin bat duzue kanalean. Hobeto ulertzeko marrazkitxo bat egingo dugu. Normalean azterketan oso urduri gaudenez, marrazki bat eginez hobeto ulertuko ditugu gauzak. Beraz, demagun pi planoa dugula eta A puntu bat. Dakigunez, distantziarik txikiena beti planora elkartxuta doanan lerro bat da. Hau egiteko formula bat erabiliko dugu. Beste modu bat dago, lerro bat botata, zuzen bat barkatu B puntutik pasatzen dana, eta gero A eta beren puntuan erdia kalkulatuko genukenez, hau izango izateke. Baina, errez hau denez formulatxoa erabiliko dugu. Beraz, distantzia, pi planoa eta punturen artean, A isao, gehi BI0, gehi C, Z0, gehi D. Hau vektore normalaren modulua da. Vektore normala gogoratu beti planora elkartxuta doien vektore bat da. Eta hau balore absolutuan beti distantzia positibo izan behar delako, ezin da sekulan negatiboa izan distantzia bat. Gogorazteko, hau izango litzateke A, hau izango litzateke B, eta hau izango litzateke C barkatu. Gero, isao, hau izango litzateke, io hau eta Z hau. Beraz, dan hau jakinda, formulan bakarrik sartu behar ditugu baloreak. Beraz, A, bi, bider, bi, B, hiru, bider bat, gehi, lau, bider 0, hau 0 izango da. Gehi D 0. Eta oin, hau, beraz, erro, bi, gehi, hiru berbi, gehi, lau berbi. Hau den eginda, bi bider bi lau, gehi hiru zazpi. Zati. Bi lau, gehi bederatzi amairu, gehi amasei, hogeita zazpi. Hogeita bederatzi barkatu, hogeita bederatzi. Hau izango izateke distantzia A puntuaren eta pi planoaren artean, baina normalean irakasleen nahiago dute beste modu baten jarratzea. Beraz, zazpi, zati, erro hogeita bederatzi, bider, erro hogeita bederatzi egiten badugu, zati, erro hogeita bederatzi, balore berdin izango izateke, hau bider bat delako. Beraz, badakigunez, hau honekin badoie, beraz, zazpi, erro hogeita bederatzi, zati, hogeita bederatzi. Hau izango izateke, pi puntuaren eta, pi planoaren eta A puntuaren arteko distantzia txikiena. Beraz, hau izan da dana. Gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.